euskal preso politikoen egoera oso grabea eta egunero okerrera egiten du. Espainia eta Frantziako gobernuek mina eta zadina zabaltzen jarraitzen dute. Mesede politiko eta elektoralak lortzeko sufrimendua sortzen. Espetxean mantetzen dituzte 10 euskal preso politiko hauek, jakinda euren gaixotasuna espetxean okerrera egingo dutela. Ez hori bakarrik, gaixo egonda ere, neurri krudelena aplikatzen dizkiete. 100 kilometro garatzen du, bakartu, isolatu edo eta euren gaitzek operera ez egiteko behar dituzten tratamendua bukatu edo zaitzen. Erabaki politiko bat dago honen guztiaren atzean. Mina eta zamina luzatzeko erabaki politikoa aizu. Espetxeratzearen dua ukatu zioten larriki gaitzori dagoen Ibon Iparragirre euskal preso politikoari. Espetxeratzearen dua ukatu 2011 urtean espetxearen dua onartu zuzenean. Bere osasuna ala beharrezkoa duelako. Espetxeak ez dituelako betetzen, ez izienekoki, ez zikoki, Ibonek osasuna dituen beharra. Ibon larriki gaixo dago, Ibonek aske behar dute, kalean, eta kalera bidali beharrean, eriotz zigorrera kondenatu dute. Larriki gaixo dagoen, Jose Ramon López.